Bueno, onaino etorri gara esateko Altsasuko afera ez dela terrorismoa. Guk uste dugu terrorismo hitza oso hitz potoloa da. Eta ez dagokiola Altsasuan gertatukoari, zeren azkenian Altsasuan gertatutakoa izan zen taberna batean borroka bat, alkohol inguru testu batean. Eta Nafarroko gizarteak, naiz eta espainolak, edarki daki zer den terrorismoa, sufritu egin dugu urte honitz, eta badakigu hau ez dela, ordun ez demagun nahastu, eta esan dezagun ozen terrorismoa beste gauza bat dela, eta ez dugu banalizatu behar. Inolako zalantzarik gabe, azken finean, hilketa batean gatik, pena gutxiago erori daiteke, hau baino. Orduan, bakoitzak bere ondorioak atera itzala. Guk gaitzestu egin ditugu Altsasukoan gertatutako agresioak, baina desproporzionala da. Erabat, haiei eskatzen dioten zigorra. Horregatikan eskatzen ari gara epaiketa justu bat, ez. Gaur hemen gaude erreklamazio argi batekin justizia eta proportzionaltasuna eskatzen dugu. Uste dugu beste egunean Iruñan, Nafarroako gehiengo soziala, gehiengo politikoa 50.000 pertsona mezu hori bidali zutela, Nafarroako instituzio demokratikoak ere mezu hori daukagu, hemen dago ni ere parlamentuaren ordezkaritzan, eta eskatzen duguna da hau ez dela terrorismoa, hau liskar bat dela, hau ez zuela gertatu behar, baina beste tratamentu bat izan behar duela, desproportzionaltasun handia dagoela, eta uste dugu Europak epaiketa hau begiratzen ari dela, uste dugu proportzionaltasuna Europan hor derrigorrezkoa dela, eta beraz jarraituko da zer gertatuko den hemen, eta estatuak argi izan behar du hori, ez? Argi eta garbi, zentzu komuna daukane edozeinek ezin du ulertu, ezin da inolaz ere ulertu, goizeko bostetan taberna batean izandako liskar batengatik, hiru gazte, bosteun egun baino gehiago kartzelan egotea, egun besteek ere dituzten eskaera fiskalak norainokoak diren, ez da inoren buruan sartzen. Errealitatetik erabat kanpo dagoen prozesu bat da, eskaera fiskalak errealitatetik kanpo daude erabat, eta azken batean, hori da larun batean salatu zena, hau ez dela terrorismoa, hau ez dela justoa eta justizia eskatzea, proportzionaltasuna eskatzea eta gazteen askatasuna eskatzea.